bideo bat igo nahi badet internetera, gero nire blogean txertatzeko edo wikian, aukeratu dezaket Vimeo edo aukeratu dezaket baita ere YouTube. Kasu hontan Vimeo aukeratu dugu eta esango diogu nahi detela bideo hori igo. Aukeratuko dut bideoa eta hasiko da igotzen. Igotzen dan bitartean izenburua jarrezake, deskribapena eta horriak berak eskatzen dizkidan beste gauzak. Batzutan luze izaten da, bitartean beste lan batzuk egin ditzaket. Igo danean aukeratuko dut, enbeda eskatuko diot, eta hemen azalduko zait enbeda egiteko edo txertaketa egiteko kodea. Kode hori aldatu dezaket, badaudelako neurriak eta nik aukeratu beharko ez zein dan interesatzen zaidana. Kopiatu kodea, eta jungo naiz wikira. Wikian aukeratuko dut ze horritan txertatu nahi deten, editatzeko esango diot, widget bat txertatzeko eskatuko diot, eta bideoa jartzen duen tokian ikusiko dut Vimeo ez dela azaltzen, baina aukera ematen dit beste bat txertatzeko. Hor jarriko dut kodea, nahi badet ikusi dezaket aurretik nola geldituko dan, egokia irutzen bazait itxiko dut, eta esango diot gordetzeko. Behin egin detenean gordeko dut orrialdea, eta era hortan ikusiko da nire wikian.